Gaiztakeriak egiteko prest daudenak badirudi ez dutela atsedenik hartzen. Horrela, asteburu honetan, Santa Clara komentuaren atzekaldean dagoen lorategian, bertan kokatuta dauden aulkiak hausten ibili dira, lan hauetan denbora alferrigaltzeko gai direnak. Parke eta lorategietako zinegotziak Patxi Elolak gaitzespen irmoena azaldu nahi du honelako astakerien aurrean. Gogoan izango duzue bere garaian udalak Santa Clara komentuari erosi ziola lur zati hau eta bertan etorkizunean arte eszenikoen eraikuntza egingo dela. Baina baztertuta zegoela azken portu auzoko bizilagunak beraiek izan ziren lorategi bihurtu zutenak lur zati hau. Herritar askoren lana izan da bertan eta oraingo honetan aulkiak hautsi badituzte ere, lehenagotik honelako gaiztakeriak egindakoak baditugu. Bai, bertako baratzan, baita inguruetako beste belardi guzietan ere. Bazter aproposa da bertaratu eta atsedenean ordu batzuk igarotzeko eta herritar asko izaten dira bertaratzen direnak, baina asteburuko iluna aprobetxatuz ganberroak bertaratu eta txikizioak egiteari ekin diote. Bertan lanean ibiltzen diren Jose Manuel Gezalaga, Anselmo Berazaluze eta Diego Delarribari eskerrak eman nahi dizkio parke eta lorategietako zinegotziak euren lana beti eskertzekoa baita, bertako baratza eta ingurunea zaintzen ibiltzen baitira. Herritarrak gero gozatu ahal izateko, baina honelako jarrerak, asteburunetakoak bezalakoak, lehenbailen baztertzea beharrezkoa dugu eta horretarako denon laguntza beharrezkoa da. Udalak adierazi duenez, ikerketak egiten ari dira eta errudunak harrapatu nahian dabiltzate. Ea ba, berriro honelakorik gertatzen ez den eta denonak diren ingurune ederrauek behar bezala mantentzea lortzen dugun.